Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hauts mezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Urte politikoari hasiera eman diote Eusko Legebiltzarrean eta Inigo Urkulluk Jaurlaritzako lehendakariak egin du urte politikoko lehen hitzartea. Politika orokorreko osoko bilkura izan dute parlamentuan goizeko 9:30 arratsaldean zehar, segida du eztabaidak talde politikoen hizketaldiekin. Iragarria zenez akordioek berebiziko garrantzia izan dute Urkulluren hitzaldian. 5 akordio eskaini dizkie taldeei elkarrizketarako eta adostasunerako oinarri izan daitezkenak. Hauek dira zehazturiko lehentasunak: gizarte kohesioa, lana, industria eta garapen jasangarria, klima larrialdia eta erronka demografikoa eta gazteria. Lehendakariaren esanetan, itun horiek giltzarri izango dira egungo zailtasunak gainditzeko. Era berean, goizean lehendakariak kezka azaldu du 1979ko estatutuaren betetze mailarekin. Halaber, zehaztu du haren ustetan autogobernua inflexio puntuan dagoela eta adierazi du ezinbestekoa dela hura sakontzea, eguneratzea eta zabaltzea. Berrogei neurri aurkeztu ditu Urkulluk iragarri duenez eta aletu ditu horietako zenbait, behin baino gehiagotan errepikatu duena, baina Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak dituzten erronkei aurre egiteko modua izan da, lankidetza. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Geroago oposizioko alderdien kideen txanda izan da eta haien balorazioak plazaratu dituzte entzun. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oro har gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ez? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren. Arratsaldeko saioan Maialen Iriarte EH Bilduko bozeramaileak herri akordioak egiteko prestutasuna azaldu du aldaketak burutzeko. Jauzi bat eman behar du herri honek. Jauzi hori emateko errotikako aldaketak burutzeko herri akordioak egiteko aukerak badaude, Euskal Herria Bildu hor egongo da. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da itun horiek aurrera ateratzeko bermea. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da bermea hezkuntza akordioan izan zen bezala. Bere aldetik Miren Gorrotxategi alduguko bozeramaileak zerbitzu publikoen funtsa eta garrantzia azpimarratu du entzun. Beste behin ere, zerbitzu publikoak dira jendearen ongizatearen berme direna. Ziurgabetasun, beldur eta krisi garaietan hor jarraitzen dutenak. Eta begibistakoa da Euskaldunen osasuna eta bizitza babesteko funtsizkoa dela. Beste behin ere, publikoa dena babestea. Guztioi berdin dagokiguna babestea. Nafarroara salto, 0-3 zikloko lan gatazka soka luzea edukitzen ari da. Konponbidea, enban nahian, Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute bat. PSN, Geroa Baik, EH Bilduk eta Alduguk, eta Ezkerrak ere bai bat egin dute. Dokumentuan jaso dutenez, Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euroko diru saila egongo da udalen eta Nafarroako gobernuaren aurreskoletako langileen soldatak berdintzeko eta hezkuntza laguntzarako 100 jardunaldi osatzeko adina langile hartzeko. Hala Navarra Suma bakarrik gelditu da parlamentuan 0-3 zikloaren auzian. Eider Garde 0-3 plataformako bozeramailea da.
akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen. Eta hezkuntzaz, Euskal Autonomia Erkidegora bueltan, hezkuntza legearen aurreproiektuak eztabaida eta haserrea piztu du egunotan adostutako itunean jasotakoen bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen, esaterako lege aurreproiektuarekin oso kritiko agertu da Esteila. Salatu du besteak beste Euskal Eskola Publikoa ez duela lehenesten hezkuntza eragile nagusien ekarpenak alboratu dituela ikastetxe pribatuen erreskatea bermatuko duela eta segregazioa areagotuko duela. Nagore Iturrioz, Esteila sindikatuko kidea izan da gaur gurean. Dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioan iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez? Okerren egia esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Bestaldetik baliteke koronavirusaren pandemiaren amaiera gertu egotea, hori da behintzat osasunaren mundu erakundeko zuzendari nagusiaren mezua. COVID-19aren aldaera gehiago agertu baino lehen, aukera hau aprobetxatu beharrekoa dela esan du, hain zuzen ere, bada berriro ere atzera ez egiteko pandemiaren azken txanpa honetan, ezinbestekoi erreparatu die gaur gurean Miren Basaras mikrobiologoa, kentzu. Une honetan behar duguna da nolabait esateko esfortzu handiak egitea bereziki virusaren bilaketa horretan esango genuke. Ez da positibo detektatzen direnean eta antzematen direnean bereziki beraien ze aldaerekin kutsatuak dauden, aldaera berriak dauden, ala ez dauden, sortzen diren, ala ez. Ipar Euskal Herrira begira, biharamuneko pilula debalde eta medikuaren errezetarik gabe eskuratu halko dute emakume guztiek. Oraingoz, 26 urtetik berakoentzat, baino ez da doakoa. Horrela izango dela esan du bederen Frantziako osasun ministroak. Atik, oraindik ez du esan neurri hori noiz sartuko den indarrean, baina ziurtatu du 2023ko gizarte segurantzaren lege proiektuan sartuko dutela. Irailaren 26an aurkeztekoa dute lege proposamen hori Frantziako ministroen kontseiluan. Hala Ipar Euskal Herriko andreek farmazietan, ikastetxeetako osasun zerbitzuetan eta sexu osasuneko zentroetan eskuratu ahalko dute haurdunaldia eragozteko larrialdiko pilula. Jon Parot eta Jeix Esnal euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko Dei Auzitegiak bakegileek jakinarazi dutenez. 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Parotek 2005tik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Esnalek 2008tik aurrera, baina gaur arte egin dituzten eskaera guztiak ukatu ditu Frantziako justiziak. Jon Parot, Jeix Esnal eta Frederik Aranburuz historikur bilakatu dira azken urteetan eta haien askatasun eskaera garrantzia berezia hartu du Euskal Herriko gatazkaren konponbide prozesuan parte hartzen ari diren eragileentzat. Ekonomia arlora salto Eustatek gaur eman ditu kontu ekonomikoen 2022ko bigarren hiruhilekoari buruzko datuak eta zuzendu egin ditu uztailean aurreratutakoak. Orduan esan zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina ehuneko 0,9 zizela aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, baina orain informazio gehiago bildu ondoren ehuneko 1,1 igo du hazkundea.
Kultura arloan berriz Donostia saria jaso du David Cronenberg zinemagile kanadarrak eta eskertuta agertu da Crimes of the Future haren azken filma erakusten ari dira jaialdian. Zinemagile kanadarrak Donostia zinemaldiaren 70. edizioko bigarren Donostia saria jaso du bat. Victoria Eugenia Antzokian egindako galan, Gaspar Noé zuzendari frantziarrak eman dio saria eta ondoren Crimes of the Future proiektatu da. Cannesko azken zinema jaialdian lehiatu zen film berri. Azken hamarkadetako zinemagile berezienetako bat dela, esan dute zinemaldiko ordezkariek eta orain arteko bideari eusteko asmoa azaldu zuen kanadarrak. Eta lerroburuekin bukatzeko berriz, nazioarteko gaiei helduta, Ukraina izan dute hizpide azken orduetan Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian. Erakundeko kideek nabarmendu dute irmoki jarraituko dutela Ukraina babesten. Bestalde, Europako Batasunak iragarri du Errusiaren kontrako zigor gehiago. Ezarriko dituztela Europar Batasuneko diplomazia buruak esan du Errusiak bide gatazkatsuan segitzea aukeratu duela, dioenez, hori biztan da ikusirik Putinek biztanleriaren mobilizazio partzialera deitu duela ohartarazi duenez, kontuak eman beharko dituzte Errusiak bertako buruzagi politikoek eta erreferendumen antolaketa esku hartu duten guztiek, baina giza eskubideen urraketak egin dituztenek ere. Bitartean, hilaren 27 Donbasen egitekoak dituzten galdeketei erreferentzia eginez. Izan ere, bertako herritarrei galdetuko zaie ea Errusian sartu nahi dute. Arratsaldeon, lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari, aipatu bezala urte politikoari hasiera eman diote goiz honetan Eusko Legebiltzarrean. Urkullu lehendakariak azaldu duenez, krisi global baten eraginpean gaude eta 3 esparru azpimarratu ditu: soziodemografikoa, ekologiko eta energiakoa eta azkenik ekonomikoa. Alde horretatik, 5 herri akordio proposatu nahi ditut. Aparteko testu inguru historiko, nazioarteko, ekonomiko eta sozial, eta aurrekaririk gabeko honi aurre egiteko. 5 akordio horiek desafio bat dira, eta norabide honean aurrera egiteko aukera ematen digute. Horrekin batera 40 neurri aurkeztu ditu lehendakariak, besteak beste 2026ko etxebizitzaren itun soziala, osasun plan berria lehen arreta indartzea eta 348 mediku gehiago eta osasun mentalerako estrategia berria. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Lehendakariaren diskurtsoaren ondoren oposizioko alderdien kideak agertu dira eta euren balorazioak plazaratu dituzte. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oroar gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ez? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik, itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren. Nafarroara begira aipatu dugu lerroburuetan ere erabaki dute 4,3 milioi euro gehiago jartzea Nafarroako 03 ziklorako. PSNek geroa baik EH Bilduk alduguk eta ezkerrak izenpetu dute akordioa horrela, hezitzaileen lan baldintzak eta geletako ratioak hobetu asmo dituzte, Sandra Urra. Atzo talde parlamentario guztiak Navarra suma ezik itun bat sinatu zuten 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioiko diru partida bideratzeko, hain zuzen ere udalen eta Nafarroko gobernuaren aurre eskoletako langileen baldintzak berdintzeko. Gaur aldiz osoko bilkuran Navarra sumak mozio bat aurkeztu du itun hori nahikoa ez dela esanez eta hobekuntza batzuk proposatuz, baino denek berrirore kontra bozkatu dute. Azken berri hauek jakinda 03
iruko plataformak adierazi du ez direla guztiz fido honekin eta ikusi beharko dela 2023ko aurrekontuetan zer gertatzen den. 03 plataformako gatazkak luzera jo du, bada konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute. Navarra Suma aldiz bakarrik gelditu da parlamentuan, lege proposamen bat aurkeztu zuen 03 zikloko haurreskoletako langileen lan baldintzak hobetzeko. Gainerako talde parlamentarioek baina uko egin diote proposamenari oportunista eta zinikotzat jota. Horren ordez, itun bat sinatu zuten asteazkenean alderdi gehienek eta alderdiek erabaki duten Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euro gehiago jartzea 03 ziklorako. Zehazki haurreskoletako langileen solatak berdintzeko eta geletako ratioak hobetzeko. Hala ere, 03 plataformak ohartarazi duenez, dokumentuan ez dute gutegerik zehaztu planteatzen diren neurriak ezartzeko. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen, ez? Plataformak gogoratu du gainera hainbatetan akordioak egin direla, baina gerora ez dira bete. Azkeneko urtetan edo azkeneko legegintzaldietan 03an hainbat akordiotara iritsi direla, gerora bete ez direnak, orduan mesfidati gaude ere akordio hau beteko den edo ez. Bien bitartean Nafarroako parlamentuko taldeek konpromiso irmoa dutela ziurtatu dute. Izan ere hezkuntza laguntza progresiboki indartu asmo dute, Europako ratioetara iristeraino. Hori bai, akordioak aurrera egin dezan beharrezkoa izango da 2023ko aurrekontuak onartzea. Horregatik 03 plataformari egokiagoa iruditzen zaio legez arautzea. Edo nola ere, plataformak iragarri du mobilizazioekin jarraituko dutela, akordioan jasotzen dena ezailako nahikoa iruditzen. Eta, guk mobilizazioekin jarraituko dugu, ikusten dugulako ere akordio horretan jasotzen dena ez dela nahikoa, ez? Ratioen inguruan konpromiso handiagoak eta borondate handiagoa behar da. Ezinbestean, kudeak eta amankomun bat behar dela 03rako, ez oraingoa, azkenean udal bakoitzak erabakitzen duelako nola kudeatu. Lan gatazkekin jarraiki ArcelorMittalek aurkeztutako aldi baterako erregulazio espedientearen negoziazioek aurrera jarraitzen dute eta gaur goizean bildu dira hirugarrenez sindikatuak eta zuzendaritza. Ekoizpen arazoak argudiatuta hartu du enpresak erabakia eta erregulazio onartuz gero 2023ko abenduaren 31 arte egongo litzateke indarrean. Aiara de Urreta kazetariak azalduko dizkigu auziaren nondik norakoak. ArcelorMittaleko zuzendaritzak enplegu regulazio espedientea proposatu du Espainiako estatu osoan. Espedientea eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak eta bertan ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Asteazken eta ostegun bitartean batzarrak izan dituzte sindikatuek zuzendaritzarekin eta adibidez asteazkeneko bilera emaitzarik gabekoa izan zela salatu duelak. Emaitzarik gabeko bilera bat izan zen. Ostegunekoan aldiz, labek espero du enpresak proposamen bat aurkeztea. Espero dugu datu zehatzagoak egotea eta proposamenen bat negoziaketaren barrenin. Elak berriz ez du esperantzarik. Bilera badago, ez daukagu esperantza hondik, gure ustetan egin beharko zan lehenengo gauza esperientzia kentzea delako, ez dagoelako inungo arrazoirik. Enplegu erregulazioen arrazoiak argudiatzeko, ArcelorMittaleko zuzendaritzak emandako informazioa eskasa da ELAK eta LABek uhartarazi dutenez, eta horregatik informazio gehiago eskatu dute. Informazio askoz gehiago behar degula, lan kargei buruz, lan zentru bakoitzeko informazioa eskatzen dugu, abuztuaren 31 arteko kontuak ere bai. Izan ere, sindikatuek argi dute enpresak ez dituela arrazoi ekonomikoak erregulazio espedienterik ezartzeko, eta horren adierazle da 2021an 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta aurtengo lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela gainera. Eta datu ekonomikoak bakarrikan nahi ditugu ikustarazteko dituzten onura erraldoiak hoiek asumitzeko inongo arazoa ez dutela ematen, langileak etxera bialdi gabe. Edo nola ere negoziazioak jarraitzen du, sindikatuek baina uste dute Arcelorreko zuzendaritzak bere horretan jarraituko duela. Bestetik greban daude Nafarroako gureak enpresako langileak, asteazkenean hasi dituzte lanuzteak eta gaur zinostiralean ere joko dute grebara.
Gaur greba bigarren eguna da, enplegu zentro espezial bat gara, berezi bat gara, eta enpresak ez digu KPI-a igo nahi, eta KPI-a exigitzen diogu, zeren hiru sindikatuen araberaz, enpresak ahaldu hori igotzen. Ere eskatzen dugu 100% pagak, zeren bajan egonen bazara, ez duzu kobratzen deus ez. Gainera, enplegu berezi zentro bat garelako, subentzio handiak ematen diote, Nafarroa gobernutik eta Espainiako gobernutik ere bai. Bihar daukagu poligono inguruan manifestazioa, eta hori jarraituko dugu exigitzen gure aldarrikapenak eta... Lan gatazken bueltakoekin bukatzeko berriz, Mercedes-Benzek beste urrats bat egin du aurrera etorkizunean autoelektrikoak Euskal Herrian egin ahal izateko. Fabrika handitzeko planaren berri eman dio Gasteizko udalari eta zehazki ia 24 hektarea hartuko lukeen instalazio. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Etengabea da egunero jasotzen dugun informazioa. Horregaitik, garrantzitsua da fokoa zabaldu eta haren testuingurua aztertzea. Horretarako aukera galdu ez dezazuen, astelehenetik ostiralera gaurkotasunaren gakoak aztertzen, identifikatzen eta zuei helarazten arituko gara, goizez eta arratsaldez hemen gurean 11 Telebistan. Ehun ekonomiko, politiko, instituzional eta gizarte zibileko ordezkari esanguratsuak izango ditugu Bilboko platoan zuzenean. Horrez gain, esparru ugaritako adituekin berriak aztertuko ditugu eta eztabaidarako tartea ere zabalduko dugu platoko solaskideekin. Horrela aktualitatearen 11 ertzak zuzenean zuenean izango dituzue Bilboko, Iruñeko, Donostiako eta Gasteizko erredakzioetako lantaldeek albistegi zerbitzuak eguneratzen jarraituko dute. Euskal Herriko albisteak. Euskal Herritik 11 Telebistan. Zuzenan ala nahiera erne izan. Barkatu arazo teknikoak izan ditugu, baino bagaude bueltan eta ingurumenari buruzko albistei dagokienez, Fridays for Future kolektiboa ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero egiten den greba hori da, eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango ditu lelotzat.
Donostiko eta Iruñeko Fridays for Future mugimendua ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero mundu mailan deitzen den greba da hau eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango dituzte lelotzat. Fridays for Future mugimendua gogorarazi du inoizko udarik beroena izan dugula eta suteek milaka hektarea erreomen dituzte aurtengo uda honetan ere. Hori hala, krisi energetiko gogor batek kolpatu gaituela adierazi dute eta ezegonkortasun politiko eta sozial honen aurrean herritarrak mobilizatzera deitu dituzte. Iruñean arratsaldeko 6:30 ekingo diote Meriendades plazatik mobilizazioari eta Donostian berriz arratsaldeko 6:00 Bulebarren. Jon Parot eta Jake Esnal euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko dei auzitegiak. Bakegileek jakinarazi dutenez 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten Parotek 2005-etik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Esnalek 2008-tik. Eta kulturan bihar estreinatuko dute Belodromoan Ainhoa filma, baina ez da egileek eskuartean darabilten kontu bakarra, izan ere filmaren soinu banda ere argitaratu dute, bada Elkar diskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza itzaki hartuta, ekoizpeneko protagonistei elkarrizketak zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez osatu da gaur ikusgai izango den musika zuzenean saioa. Gaueko 10:00 adi egon Hamaika Telebistara. Naiz Brad Pitt. Bukaerara, gaurkoan Inun taldearen dena zuretzat kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian gero arte. Naiz Brad Pitt, lehen begiradan ez dizuten pilin, baina gau ez badut abilezi badaizu, nahi duzun hori al naiz bilakatu. Izan naiteke zure maskota edo griseko trabolta, Kirmen Uribe edo Bukowski, izan naiteke zuk nahi duzun hori